Bueno, bé, opari moduan, gabon honetan pizkate zeuen kontura ikasi alizateko zeo zer, bestela esperto ingo zari. Integrazio mota hau, hau da, funtzio arrazionalen integrazioa azalduko dizuet adibide batzuen bitartez. Funtzio arrazionalak dira bi polinomien arteko zatiketak, zatiketa zabirazten direnak. Dugu, bi polinomio zatitzen. Vale. Lehenengo gauza egin behar dana beti da konprobatzea ea berelakoa dan. Fijaten basari, berelako integral guztietan formuletan tarako ditugu hemen formulak, kontsaiatu gaira, lasai. Hemen agertzen diren barruan agertzen dira zen adierazpenetan zatiketak agertzen dira bakarrik hirugarrenean polinomio arteko zatiketak izan aldirenak, ze erroak agertzen badira edo beste zo zer kosino edo holako bat agertzen direnean ja ez dira arrazionalak izango. Orduan, bakarrik aukera dokena dira hirugarrena eta zortzigarrena. Bi hoietan goian agertu behar dana da beko funtzioaren derivatoa hirugarren kasuan edo behian agertzen den funtzioaren zati baten derivatua. Bale? Hori, goian eta behian agertzen direnak polinomioak badira, hori eskaz honetan, goian agertu behar dana, ezin da izan, ezin da uki, maila altuagoa izendatzailean agertzen dana baino. Bale? U' zati u, nahi izan ezkero aplikatu, formula hau aplikatzeko, u' izango zen x karratuken lau, eta u' bi x. Tamen, posibil izango zen pentsatzia, bueno, sobran ditugu x karratu goian, beraz, sobran dagoenari, u izena amon, eta gan. Vale, horren bitartez, kaso honetan, bipoen arteko zatik eta ganean, ez da komenigarria erabiltzea metodoari. Tarun, egingo duguna izango da. Ez denez berealakoa, ezin denez aplikatu formula hau, are gutxiago arko tangente moten duena, egingo duguna izango da, konprobatu, ea, zatiketa hau aldan egin. Kasu honetan, aldu egin zatiketa, eta itzen dugu, x berri du zatik izkarratu, x, bidertzen dugu, eta lauekin ja ezin da zatitu honeaz. Orduan, zer geratu da? Geratzen zaiguna da, integral hau, zatiki hau, hau da, x berri du, zati x karratuken lau, da, zati dura, gehi, lauekin zati x karratuken lau. Ez? Hori gertzen duzu, ez? Holan bada, honen integrala, izango da, honen integrala gehi honen integrala. Zer pasa da hemen? Lortu gune izan da. Geratu den zatikia, hemen dagoen zatikia, simpleagoa da. Eta goian agertzen den polinomaren maia txikinagoa. Bekua baino. Orain, posible da, izatea, nepertarra, doarko tangente, doarko bat. Aurrekoan ezin eskoa zen. Bale? Orain, komprobatuko dugu, holan eginda, idatziko dugu orgoian. Integrala x de xena, gehi integrala lau x zati x karratuken lau de x. Horain, egin behar duguna izan da, da konprobatu, hor agertu diren, hortik geratu diren, zatik integral biak berrelakoa direla. Lehenengoan, emaitza x karratu zati bi. Polinomio badalako. Gehi, bigarren kasuan, eta horlandik pintzen dugu hemen aplikatuko duguna, u x karratuken lau bada, u prima bi x izateko, lau agertzen denez barruan, eta guk bi behar dugunez, nahiko daukagu hauze, lau hori bi bider bi idaztea, eta hauze bi kanporatara. Bi integrala
bi zati x karra token lau dx. Holanik, integral honetan, daukaguna da logaritmo bat. Eta geratzen da. Unas borraten hau. Vale? Eta geratzen da. Aurrekoan, atara duguna hori ez ahaztu, gehi bi aldiz, nepertar, x karra token lau, gehika. Eta lanik amaitu dugu. Vale? Kasu honetan, funtzioa razionalen metodoa berez ez dugu aplikatu. Egin duguna izan da bakarrik, barruan agertzen den eragiketa, hemen agertzen den eragiketa, egin, horren arabera, zatiketa egin ondoren, banandu bi integralen desberdinetan, integral bi horiek dira beralakoak. Vale? Hau da, egin beharan lehenengo gauza, holako polinomio bi ditugunean zatitzen. Konprobatu, goikoaren maila bekuarekin konparauta, ea, bardina edo handiagoa da, hau da, zatiketa aldan eginen, eta zatiketa albada egin, egin. Orduan, zatiketa egin ondoren, kasu guztietan, atarako dugu polinomio bat, hemen daukaguna, vale? Eta eukiko dugu beste integral bat, beste zatiki bat. Kasu honetan, goian agertzen den polinomioaren maila txikinago izango da beti bekua baino, eta kasu honetan, berehalakoa ez danean, hasten gara aplikatzen metodoa. Bueno, beste adibide batera zeingo dugu. Bueno, imagina daukagula integral hau. Integral honetan, saiatuko gara, ea logaritmoa dan begiratzen. Vale? Beraz, x karratu, ken bost x gehi lau izango zanu, u prima, bi x ken bost. Eta goian, ez daukagu bi x ken bost. Eta batzuk izango duzue. Biderbi egiten badugu, bai. Kontu zorreaz. Biderbi egiten badugu, dana egiten da biderbi. Eta hori, erra geratuko, hemen gainera, gehi denez, hemen kenda, eta hemen gehi da. Vale? Beraz, hori eginez, ez da lortzen. Vale? Bueno, orduan, ez da logaritmo bat. Arko tangente, ea dan edo ez dan konprobatzeak, ez da merezi, gastatzea, oso, hemen argi badago, bat gehi ukerratu dagoela holan ikusteko moduan, bai saiatzen zari. Vale? Bestela, bidetik, erabiliko dugun metodoaz, urtengo dago arko tangente dela, eta tarako dugu zein da. Vale? Bueno, zetan datza metodo hau. Metodo honekin, egingo guna izango da, zatiki hori, beste modu baten idatzi. Ahal bada zatiki txikinagoen batura bezala, eta ezin bada banandu beste zatiki batzuen batura bezala edo kendura bezala, eta zatiki horietan ba, mugimenduak eginez lortzea edo logaritmo bat edo arko tangente bat. Bueno. Metoda nondik hasten da? Lehenengo pausua. Lehenengo pausua beti da, deskonposatzea izendatzailean agertzen den polinomioa. X karratu, ken bost x, gehi lau. Hau, deskonposatu behar dugu. Eta idatzi behar dugu, biderkadura bezala. Gogoratu, bigarren mailako polinomioak deskonposatzeko, formularen bitartez egiten da. Ez erabili Ruffini. Vale? Ruffinik, batzutan, ba, Ruffineren bitartez, ataratzen dugu deskonposaketa ondo. Baina batzutan, ez dugu topako deskonposaketa eta formularen bitartez beti ataratzen da. Orduan gogoratu planteatu behar duzuela ekuazioa eta x askatu. Bost, plus, minus, erro, hogeita bost, ken amasei, zati bi, hau da. Bost, plus, minus, iru, zati bi. Ditugu. Lau, eta bat. Horrek esan nahi dago. Deskonposaketa egiterakoan, hemen, lehenengo, hemen dagoen koefizientea hemen aurrian ipini behar da. Bata denez, ez dugu ipintzen ez ebez. Eta gero, x ken soluzio bat, bider x ken bestea. Soluzioak negatiboak izan ezkero, hemen gehi agertuko zen, zizan ken minus lau, gehi lau. Vale? Bueno, hori egin ondoren, hau daukagunean ja, vale? Deskonposak eta eginda daukagu, orduan, egingo duguna izango da. Vale? Amen.
Zatiki hau, x gehi bost, zati xken lau, xken bat, deskomposaketarekin idazten dugu. Hengo dugu, behian agertzen den deskomposaketan, agertzen dira zen biderkagaiak, ipintzen ditugu, zatiki desberdinetan. Suposatuz, gero, zatiki hauen arteko batura eginez, izendatzaileen MKT egiten denez, ba, bi hauen arteko izendatzaile komuna emoten dau aurreko izendatzaile. Vale? Printzipioz, deskonposaketa simplea direnean, holan, hau da, biderkagai bakoitza behin agertzen bada bakarrik, holan idazten dugu. Eta goian, ipina hori dugu, honen, hemen, behian agertzen den polinomiaren maila baino bat gutxiago daukon polinomio orokor bat. Lehenengo mailakoa denez, goian zenbaki bat ipini behar dugu. Beraz, A eta B ipintzen. Orain, hemen agertzen den batura, hauxe, egiten dugu. Eta geratzen da, A bider xken bat, gehi B bider xken lau, zati, xken lau, xken bat. Hauxe da, x gehi bost, zati, xken lau, bider xken bat. Honan izan da, argi dago, goian agertzen dira zen polinomio biak, hau eta hau, bardinak izan berdinela, ze izendatzaileak bardina dira. Orduan, bardintzen ditugu. X gehi bost, berdin, A bider xken bat, gehi B bider xken lau. Bueno, helburua zein da? Hemen, hau egia izateko, haren balioa eta beren balioa zeintzuk izan behar diren kalkulatzea. Kalkulatzen ditugunean A eta B, hemen bi hauetan ordeztuko dugu eta jaukiko dugu. Aurrekoaren integrala izango dela bi integral hauek. Eta bi hauek berehalakoak dira. Vale? Hori da helburua. Vale? Kontu egin dituen bi azkenengo bi horiek, ba. Orain, zelan kalkulatu A eta B? Bueno, ba, bi polinomio bardina direnean, betetzen dena da, polinomio horren balioa, x-aren ordez edo zein balio ipinita, ba, bardina izan behar dela. Vale? Nik hemen x-aren ordez sartzen badot bi, eta hemen sartzen badot bi, eta hemen bi, bietan balio bardina emon behar da. Sartzen badot 0, ba, bietan balio bardina emon behar da. Eta balioak ipiniz, balio desberdinak sartuz, ba, ekuazio desberdina sortuko dira A eta B. Vale? Eta bi ekuazioarekin nahiko izango dugu, bi ekuazio atara eta A eta B askatu. Kasu honetan, balioen aukeraketa, ba, egingo duguna izango da, erraztu urtengo dira zen ekuazioak. Bi polinomio hauek 0 egiten dituzten balioak, adibidez, x berdin bat, eta x berdin lau balioak erabiltzen baditugu, geratuko diren ekuazioak errezagoa dira. Vale? Beraz, saiatu erabiltzen horiek. Dena den, beste batzuk erabiltzen badituzue, ez dago arazorik ere. Bai? Bueno, orduan. Hasiko gara. X berdin batea sortezten badugu, ipini. Bat gehi bost, 6 berdin, A bider 0, hau da, desagertzen da, gehi, B bider bat keniru, minus iru B. Bale? Kenlau minus iru, beraz, minus iru B. Run, minus iru B berdin 6 bada, B berdin minus B. Beraz, lehenengo ekuazioa, planteatu dugunean x berdin bat balioaz, automatikoki urteten dago zein den letra baten balioa. Bueno, bestearekin, ordezten dugunean, lau gehi bost bederatzi, berdin. Lauken bat, iru, beraz, irua, gehi, b bider 0. Hori desagertzen da, eta irua berdin bederatzi bada, horrek izan dugu, a dala iru. Vale? Bueno, a eta b kalkulatu ondoren, a eta beren ordez, ipiniko ditugu. Vale? Hau zedana, beste honetan ingot. Borrako eta usedana. Bueno. Eta orain, integrala zelan geratzen den, ikusi guzu zelako errez geratzen den.
bi hau izango da bi hoien batura. A hiru bada, ba, hiru zati x-ken lau, dx, gehi, b, minus bi, zati x-ken bat, dx. Nire gomendioa, batzutan errazten duelako kalkulua, da, a eta b, bi hauek, lehenbailehen ateratzea kanpora. Hiru, bat zati x-ken lau, dx, ken bi, bat zati x-ken bat, dx. Zergaitik, holan, behian agertzen den polinomioaren deribatua goian ekoiko dugu, ze x-ken bat keilaoren deribatua bat da, beraz hau da epertarra, eta kasu honetan, be bai. Eta aurkiko dugu. Hiru, epertar, x-ken lau, ken bi, epertar, x-ken bat, gehi, beraz, integrala amaituta. Bale? Perfecto. Gertu baduzue. Hurrengora. Bueno, hemen daukazue integral bat, adibide bat, zeuek bakarrik egiteko. Bale? Jun egiten, hauze, hemen agertzen dena. Bai? Hauze, ebazpenetan daukazu eginda. Orduan, jun egiten. Eta ikusiko duzue, ez dala bat ere komplikatua. Jarraitu pausuz pausu nik egindako pausua, bale? Venga, animo. Oda, gelditu bideoa, hartu gorria eta egin. Bale? Venga, aporio.